Garai zailetan ere aurrera segitzen dugu. Hauek dira 2022ko Leitzako udalak dituen erronka nagusiak. 508.000 euro bideratuko dira Institutu Pareko futbol-zelai txikian estalpe argiztatu egiteko, 2 futbol-zelaia berritzeko eta inguru horretan hainbat hobekuntza egiteko, hezkuntza eremua irisgarriagoa izan dadin. Leitzako herri aretoko kultura programazioa osatzeko 40.000 euroko partida onartu du Leitzako udalak. Gainera Laister Leitza Nafarroako antzerki sarean sartuko da. 120.000 euroko inbertsio aurreikusten da mendiko bidea moldatzeko, Leitzelarrean eta Sorogain inguruan. Nafarroako gobernuak 175.000 eurorekin lagunduta Mimukai proiektuaren lehenengo fasea gauzatu ahalko dugu. Gaztaolako tren geltoki zaharreko lusaiaren aurre proiektu teknikoa eta bideragarritasun plana eginen dira. Hainbat diru laguntza deialditan eskaerak aurkeztu ditugu, beste hainbat proiektu burutu ahal izateko. Udalaren zorpetze mailari dagokionez, 2021. urtea 560.000 euroko zorpetzearekin amaituko dugu. Segi dezagun herria egiten. Denok egiten dugu Leitza.